Senideok, pazko pozetan bake eta on. Jesus jaunak bere opari nagusia eskaini nahi digu gaur eta beti, bere espiritua. Bizi emaile eta sortzaileak lagunduko gaitu benetako kristau izaten. Berarekin, bere jarraitzaileoi dagokigu bere bide hori aurkitu eta jarraitzea. Askatasunez eta zentzuz. Saiakera horretan, Aita Santu Frantziskoren hausnarketak, katekesiak guztiz lagungarri izango zaizkigu. Garrantzi handia eman dio azken hilabetean bereizketari Erromako apezpikuak. Eta jainkoaren borondatea nola aurkitzeko pistak eskaini ditu zentzu eta jakinduriaz. Etengabe aukerak egitera bultzatuak gara pertsonak. Jateko orduan, lanean, hartu emanetan, bizitzan, arlo guzietan. Hala beharrez. Edo guk aukeratzen dugu, edo bizitzak gure ordez, nahi ez genukeen lekura eramaten gaitu. Baina bereizketa hori ez dugu bakarrik egin behar. Badira horretarako preziatuak diren laguntzak. Lehenengoa, jaunaren hitza eta Elizaren doktrina dira. Hauen bitartez, bihotzean mugitzen denaz jabe gaitezke. Jainkoaren ahotsa dena besteengandik bereiziz. Ahots horiek gure harretari inposatzen zaizkio eta maiz kale egitara bultzatzen gaituzte. Bibliak jainkoaren ahotsa lasaitasunean, harretan, isiltasunean entzungarri bilakatzen dela gogorarazten digu. Pentsa dezagun, Elias profetaren esperientzian. Jaunak ez du harriak hausten dituen haize zakarrean hitz egiten, edo suan, edo lurrikaran, baizik eta haize finean. Irudi bikaina jaunak nola hitz egiten duen, guk ongi ulertzeko. Zeren bere ahotsa ez da inposatzen, baizik eta errespetuz aritzen da. Nik esango nuen apala dela jainkoa. Eta horregatik hain zuzen bakegarri bilakatzen da. Lasai zaitez, patxada bilatu eta ea zer gertatzen den. Fededunarentzat jaunaren hitza ez da, irakurtzeko testu soil bat ez. Jaunaren hitza bizirik dagoen presentzia bat da. Baretzen duen espirituaren lana da. Argitzen, indarra ematen duena, bizitzeko gustua areagotzen duena. Bibliako zatitxo bat irakurtzea, jainkoak bihotzera bidaltzen duen mezu bat jasotzea da. Nolabait, paradisuko aurrerapen bat izan daiteke. Hola zioen, Milaneko Ambrosia Hundiak, idazki santuak irakurtzen ditudanean berriro munduko paradisuan jainkoa paseatzen da. Biblia irekiz, jainkoari atea irekitzen diogu. Deigarria benetan. Bibliarekiko hartu eman bihozkor honek, Jesus jaunarekiko harreman afektibo batera darama. Ez dezaiegun honi beldurrik izan, bihotzak bihotzari hitz egiten dio, eta hau ere beste laguntza bat da, ezin bestekoa. Epaile zorrotz ez, baizik eta xamurtasunez beteko kidea dugu jauna. Gure alde bere izaera jokoan jartzeko prest dago beti jainkoa. Jesusek modu garbian erakusten digun bezala. Behin, Lujango santutegira gazteek egiten duten erromesaldi batean, gazte bat ia erabat atuajez estalia etorri zitzaidan, konfesatzen ari nintzela, dio Aita Santu Frantziskok. Nik pensatu nuen, aiene, norrote da hau? Eta berak esan zidan,
badakizu zer, arazo larri bat dut, nire amari kontatu diot eta berak esan dit, zoaz oinez ama Birjinaren gana, eta berak esango dizu. Hala egin dut, Biblia irakurri ondoren Jaunaren hitza entzun dut, eta bihotza ukitu dit, eta hau egin behar dut. Hala da, hitzak ukitzen zaitu, eta bihotza aldatzen, askotan ikusi dut. Jaunak ez gaitu suntsitu nahi, baizik eta indartsuago izan gaitezen nahi du, onago. Gurutzearen ondoan dirauen pertsonak bake berri bat sumatzen du, eta Jainkoari beldurrik ez izaten ikasten du. Gurutzetik Jesusek ez du beldurrik sortzen, ezintasunaren irudi delako, erabateko maitasunaren seinalea. Zein ederra den hau sumatzea, Jesusekiko adiskidetasuna egunez egun areagotzen ari dela ikustea. Bera bidea da, eta hartu eman horrek gure bihotza alda dezake. Espiritu Santuaren doaia da hau, Jainkoaren aitatasuna sumatzeko gai egiten gaituen doaia. Hor itzaltzen dira zalantzak, beldurrak eta duintasunaren ezanaren egoerak. Ezerk ezin du esperientzia hau ito. Eta azkenik, Espiritu Santuaren doaina gogoratzen dut, gugan dago, erakusten gaitu, Jaunaren hitza biziarazten du, esanahi berriak argitzen ditu, itxiak ziruditen ateak irekitzen. Otoitz egiten aldiozu espirituari, baina nor da ez ezagun hori? Bai, aitari eta Jesusi bai, baina espirituari ahazten zaigu. Berak biziarazten du gure anima. Jesusek doaina deitzen dio. Hala agintzen die ikasleei, itxaron Jerusalemen Jainkoaren doainaren zain. Elizaren otoitzean hala diogu, zatozkit lagunene Jainko, Jauna zatoz laister ni laguntzera. Horrela bai, modu egokian bereziko dut eta bete zure borondatea. Senideok, sar gaitezen, elkar hartu eman horretan, eta maitasuna den Jauna zurekin eta zugan geratuko da. Pasko igande on.